Einaut, Agirre, hau bizi. Gero. Hau bizi. Einaut Agirre. Hernan jarra, baina gaur egin bizitzen agunekin. Orain, ekin, Miguel Mari Iraskoza, alkate hoia, espaldiko laguna, egin bai. Hau bizi. Susana, etorretakoa, Kataluniatik Euskal Aterna, eta orain maizpiden, Euskara ikasten nahi dala. Ejon diola denak. Marisa, ama, herrika ama bat. Dena, asko bezala. Bueno, Koli, Kaki, Koli. Nola, Koli, Alkate hoia ere bai. Alkate hoia. Burda askotan. Akin, Maenose, Palma, hau bai. Kubatik etorritakoa. Dendaria, fruta dinda daukana, eta bueno, ari da beste. Etorri, izkatu nago. Hor, ez dago argitzika. Honego. Errekin, herriko alaba, Irati, gaztea, Irati. Irati. Akin Josune, Dine Gotilla, ere bai. Eskuminak ere bai Garbinen, Parketik, Garbinek, ezin egiten dut horri, baina behantzak izan dut. Badala hori bat, baina gaur ezin egiten zuen, hori Josune bere ordez eta bere bai. Zerra, txalo bere bat. Odei! Erekin beste gazte bat, motila, keko betoa, hau bai dela, hau bizi, keko betoa, eskaduna, Dios! Garbine, Ibanez, Kanpotik, etorkako ere bai, kamen bizi dela gurekin, bez familiakin. Josean gure herriko alkatea, gorenko alkatea. Ioritz, gazte bat, gure hartia, Ioritz. Narte ikuste dipinatzea go, hango ikusteko, Roberto, hor. Ikuste duzue, makurtu manaz. Ioritz, eta okatzeko, Reyes Sola, Ganeseko Neska, Naparra, Nakorrika, Aidala, dago pres, entzuteko, egin euskeraz. Bueno, eta hor da, gure ekikoa, Euskara Dukila, hor da martxan, eta nuna gure pankarta, goian, bakizuen, aginduan, azarotik, azaroan dago baina, amaika egon, Euskaraz, Euskal Herri osoan, Iruredunta, 50 herri, barruan, Bilbo, Gasteiz, Zarmanza, Pafaia, Lutera, Zeama, eta gure bai, horrangoak. Dago beste dute batez, San Juan bezperan, Alamatxoaren inguruan elkartu zareten guztien. Aurten, Euskaraldia aurkeztera gatoz. Euskal Herrian lehen aldiz, Euskalientzak, Eusko Jaurlaritzak eta beste hainbat erakundek elkarrekin eta elkarlanean martxan jarri duten ekimen erraldoi bat. Norrenei gozera ere, arro esaten dugu munduko herri euskaldunenetako batean bizi garela. Euskararen arnasgune betea dela zalderia. Azken datuen arabera, herritarrak 98% ulertzen du euskara, eta parekoa da euskararen kalera bilera ere. Euskal Herriko beste toki batzuetako datuei begiratzen badiegu, berangoxo egiteko tentazioa izan dezakegu. Baina Zaldibian ere badugu zertan hobekoa. Belara pixka bat luzatzea nahikoa da euskaldunak beren artean erdaraz entzuteko. Zaldibian ere izan ditugu garai hobeak euskarak, eta ezin dugu alerta egoera albora batera utzi. Euskara indargarrituko bada,
Zaldiri bezalako herrietatik zabaldu zindarberetuko da. Eta norabide horretan, bidea egiten ari direnen itzain eta akuilu izatea dagokegu, etxetik bertatik hasita. Aukera paregabeatu horretarako Euskaraldia azaroaren 23-tik abenduaren 3-ra Euskal Herri osoan aurrera eramango den ekimenarekin. Euskaraldia ez da Euskararen aldeko kanpaina bat, erabilera bultzatzeko ekimen bat da. Alde egotetik egitera pasatzeko garaia dugu, eta ezin gara atzean geratu. Alderantziz, tropelaren aurrean jarri eta tira egin behar dugu. Eta nola egin dezakegu Euskaraldiarekin bat, oso erraza da, bi aurrera ditugu. Batetik, Euskara ulertzeko, erabiltzeko gai garenok, aho bizi izateko konpromiso hartuko dugu. Euskaraldiak iraungo duen 11 egun horietan. Alegia, Euskaraz hitz egiteko konpromiso hartuko dugu, bai euskaldunekin, bai Euskaraz hitz egiteko gai izan ezarren, ulertzen digutenekin. Eta hori adierazten duen txapa bat eramango dugu paparean. Bestetik, Euskaraz hitz egiteko gai izan ezarren, ulertzen duzuenok, belarri prest izan zaitezkete. Ez da bigarren mailako papera belarri prestena, inondik ere. Zalantzan dagoen ahubiziari Euskaraz egiteko gonbita egiten dio belarri prestak. Naiz eta berak erdaraz erantzun. Belarri prestek ere, zuon txapa eramango duzue 11 egun horietan. Azaroaren 23an hasiko da Euskaraldia, baina gaurtik bertatik has gaitezke ahubizi eta belarri prest jokatzen. Uda ongietorria egiteko elkartu gara aurrenen, eta egin dezaion ongietorria Euskara erabiltzeko eta erabilera bultzatzeko konpromisoari. Erreditzagun alamartxoaren sutan, Euskarari kalte egiten dioten hizkuntza ohiturak. Erreditzagun balde. Euskara udalean, Euskara herrian, Euskara zartzen dugu, ta Euskara zeman. Euskara edan genuen, amaren titian, Euskara edan nahi dugu, iturri berrian. Euskara edan nahi dugu, iturri berrian.